Arrantzale eta itzala. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Arratzalde batean hantxe nengoen amonarekin, itxaso aldamenean, eta galdetu nion amonari. Gaur itxasoa bare-bare dago, baino zerbait entzuten da. Ematen dut zerbait mugituta dagolan barrenian, baino itxasoa bare-bare dago, eta amonak esan zidan, kontatuko dizu zergatik entzuten dan soinu hori. Ta horrela esan zidan, ba omen zegoen arrantzale bat, egunero joaten zela arrantza egitera. Hantxe, ta egun batian arrantzan egiten ari zala, derrepente entzun zuen soinu bat, eta soinu hori goxo-goxoa zan, eta bere txaluparekin hurbildu zan. Han zegoen hurbildu zan soinua zegoen tokira, eta hantxe zegoen itxaslamila. Eta itxaslamilak arrantzale hora begiratu, itxaslamila, eta hante hasi ziren bihotzak, danba, eta egunero hasi zan arrantzale hori joaten itxaslamiaren gana. Itxaslamiaren lana zan arrantzale maite mintzea. Arrantzale maite mindu zen. Eta baita ere itxaslamiaren patua horrela esan zidan amonak. Itxaslamiaren patua da maiten duen jendeari mina egitea. Egunero elkartzen ziren arrantzale eta itxaslamia. Itxaslamiari bere denbora bukatzen zitzaion. Eta horrexegatik esan zion arrantzaleri. Bihar nerazken eguna izango da. Nahi badezu nirekin jarritu, eskondu beharko zara nirekin. Ta arrantzalek hori sartu zuen buruan, eta jun zen bere etxera. Ta, etxean sartu zanean, han zegoen ama sukaldatzen, eta arrantzalek esan zion amari. Ama, ze gertatzen zaizu? Mesedez, gauza bat galdetu behar dizut. Zer egin behar dut? Itxaslami batekin eskontzeko. Ta amak horrela begiratu, banekien ni zerbait arraro gertatzen zitzaizula. Itxaslami batekin, baina badakizu itxaslamiek egin behar dutela, maiten duen jendeari mina egin behar diotela, eta ez, honek ez dit egingo minik, hau txintxoa izango da. Ba nik ez dakit, zer egin behar duzun, agian jakingo du. Maritxu, basoan bizi den zorgina, eta arrantzale, korrika joan zen Maritxuren gana. Maritxuren etxean sartu zan, Maritxu! Ta Maritxu bazekien, bai, zer gertatzen zaizu? Zer egin behar dut, ba, itxaslami batekin eskontzeko. Ta Maritxuk horrela esan zion. Benetan nahi duzu? Badakizu itxaslamilen patua zein den, maiten duen jendeari mina egitea? Ez zait inporta, hori gezurra da! Bihar joango zara beraren gana eta ez da gongo. Hori gezurra da! Bazango dizu zer egin behar duzun berarekin eskontzeko. Hartu laban hau. Gargauian, guantzaitez ondartzara. Ta hantxe egon. Eguzkia sartzen danean alde batetik beste aldetik aterako da ilargi betea. Ta ilargi beteak bere argiak ematen dizunean aurpegian, atzean agertuko da ilargiaren itzala. Zuk egin beharko dezuna da, labanarekin itzala moztu. Baina gogoratu, itzala mozten dezunean, ez zara izango gizakila, arima bihurtuko zara. Eta ezin izango dezu inorrekin hitz egin. Eta itxaslamiaz da egongo zurekin egoteko. Gogoratu, ezin izango duzu inorekin hitz egin, zuritzalarekin bai. Hori gezurra da, itxaslamia nere zain egongo da! Eta arrantzalek, Maritxuri hartu zion. Zea, labana, eta Maritxuk esan dakoak egin zuen. Ondartzara jun, ertzean jarri, eta hantxe zai gelditu zen. Eguzki alde batetik atera zen, eta beste aldetik atera zen ilargi betea. Ta justu ilargi betea aurpegiren frente zeukanean, atzen itzala, berak hartu zuen labana eta zaz, itzala moztu zuen. Eta gila, arima bihurtu zan, eta atzen sartu zan itxasora, eta han hasi zan, itxaslamia! Baina itxaslamia zan agertu. Bere bete beharra beteta gero, desagertu zen. Itxaslamia! Ta arrantzale konturatu zan, Maritxuk esandakoa bete zela. Arima bat zan. Saiatu zan, hantxe zegoen pertsona batekin hitz egiten, baino ezin. Tan ikusi zuen bere itzala, eta itzalekin hasi zan hitz egiten. Horrexegatik, esan zidan amonak niri. Oain itxasoa bare dago, baina entzuten dezu soinu hori, arrantzale negarra da.
negarrez dago ezin dulako inorrekin hitz egin, eta ezin dulako bere itxaslameekin egon. Eta batzuetan soinuri desagertzen denian, horrek esan nahi du, bere itzalakin hitz egitera joan dela, behintzat, posik egoteko. Ordun gogoratu, entzuten dezunian soinu hori, naiz eta itxasua bare egon, horrek esan nahi du, arrantzale handagola negarrez. Bere amod, bere itxaslamia lortu zuelako. Eta alabazan edo ez bazan, sardadillak alabazan, eta gerdadilla bitxariko plazan.